Bueno, gauza da, aurkitu genuela katu beltz bat, kalean, hilzorian zegoela, eta adoptatu genuela. Auzoa deitzen zen Carmen auzoa, eta horrezegatik Mentxu eta horrezegatik Plaka. Ni Alvarorekin beste proiektu baten ibili nintzen, eta Inigorekin bai, eta azkenean hirurok elkartu ginen, eta pasaren urtean hasi ginen abestiak konposatzen eta entsaiatzen. Eta berotan gauz, poliki.